Gaurko musika zuzenean telebista saioa grabatzeko Andoainera etorri gara. Bertan, Gailu taldeko lagunekin egin dugu hitzordua, argitaratu berri duten bigarren diskoan sakontzeko. Musika estenako zakruzarrek osatzen dute Gailu taldea. Urteak atzera beste musika egitasmoetan murgilduak izan ziren. Eta egun Gailuren izenpean taularatzen dira. Autosuntxipena hasia da. 3-2-1, ez nort. Gailu egitasmoaren sorrera 2000 urte inguruan kokatzen da. Proiektuaren hasiera da 80. hamarkadaren amaieran ni nebilela nire samplerrarekin eta ordenagailuarekin gauzak egiten eta orduan ezagutu genuen Luis Andre, hemen Urnietan zebilela zinema eta ikasten, hasi zen proiektu batekin, dokumental batekin, eta eskatu zigun banda sonoraren ardura hori hartzea. Hoxe horren arira eta zen gerora diska bat, banda sonora hori pixkat despiezauta zela edo, 5 abesti eginez. Abesti bakoitzean zegoen abeslari desberdin bat, hortxe zeuden Kokaineko abeslaria, Zaloa, Anari, Fernando Sapo, Trio Kempes, ziela Javi Pez, Makala eta Bera, eta Mikel, eta gero azken batean ni ere abesten, 5 abesti bereziki indak eta moztuak bezala banda sonora batetik dokumental, Kutxa Beltza dokumentalearena. 2018 urte inguruan berpizten da Gailu. Drake, Mikel eta Okenek bat egitean berriz. Begiak egiak baote diskoa sortzarekin batera, aro berri bat abiatzen dute. Hirurak ibiltzen gara Anarirekin jotzen, eta deskantso luze batean hasi ginen elkartzen lokalean, eta hortik tontamentian hasi ginen grabatzen eta gauzak eta orduan etorri zen pandemia, eta material guzti horrekin etxean hasi nintzen ni hor maketatzen eta kantak abestiak sortzen. Hor ja lokalean berriro biltzen geha hirurak, ordenagailuarekin, jabeak letrak sartzen, abesten. Mikel dakigun bezala mutil tematia da, behin da berriz, berak esaten zen, ostiraletan gatu behar deu, eta, nola ez, ni beti bere atzetik. Eta horrexe ostiraletan hasi ginen, hori, jolasa edo halako improvisazioetan, eta pixkanaka beraz izan, riff horiek hartuz eta erritmo horiek hartuz, pixkanaka kantuak osatzen, halako batean, horrexe bidali zizkigun, halako, 21 kantu edo erdi eginak, ez? Eta hortik hasi izan dena. Eta abeslari behar genuen, eta tanteatzen ibili ginean, eta casting baten ondoren, topatu genuen tipo hau, eta, lortu genuen. Ni aurretik eukinun lan bat, haiek eukin zuten bezala abesti horiek osatzen, bere denboa eta bere ensaiuk eta gero montatu ordenagailuan, ni ere tarte bat izan nun material guzti horrekin ja Mikelek montatuta nire ekarpena ematen niola, eta gero batu ginen ja hiruro diskaen forma ja emateko. Musikalki koktelera koloretsua da Gailu. Elementu organikoak eta elektronikoak uztartzen ditu banda kantuetan. Sailkatu ezineko musika eran. Bai, ni rocka nuke esango, bere tokian hardcore, punka, badagot, horren tartean elektronika, eta hauek ere askoz ere analogikoak dianak, eta ondo nahaztuak beste hildo edo beste estilo batekin, elektronikakin eta elektronika barrun dauden hainbat zeakin.
osea, izan daitekeela jazz zirkuituekin, spoken, hor daudela gauza asko, nahaztu ditugunak. Bai, samplerrak eta gero hori sekuentzatzeko eta ordenadorera. Baina bai, samplerrak izan daitezke, honek esan duen bezala jazz diskoetatik. Referentzia oso desberdinak. Edo batean rip taldeko sampler bat. Edo Exploited taldearena, beste bat. Edo Minor Threat, edo elektronika hutsa izatea, edo Jungle. Baserritar bat oso azarre sumatu eta alaxe jarriak dira bertxala hauek ardiesnea erdia bajatu diotela pentsua egunetik egunera gora dijoala horrela zitekeala jarraituta nekazaritzak hemen urterik onenak izan zituan. Base ritmikoaren presentzia handia da kantuetan. Basuaren eta bateriaren arteko jokoak nagusi dira estrukturetan. Samplerrek, sekuentziek eta hotsek borobiltzen dute kantua. Bai, de hecho, proiektua sortzen da Bilon artean. Eta hortik abiatzen da. Hombre, gauza da pixkan naskatu eta ondela gitarristekin, ez? Beti kiston volumenakin da, beti bakistak eta atzean gelditze ginean. Orduan esan, utziko ditugu gitarristak alde batea eta guk egingo dugu talde bat. Eta ia posibilean da, hortikan ikusi ditugu, ez? Bajoa eta bateriakin egindako taldeak, guk ere bide hortatik jarraitu genuen. Gitarra batek ere leku edukiko luke, baina, gitarra baten leku hori Mikelen jolasoiek sartzen dira, eta horregatik handa hain berezia taldea, ez? Bai, hau da, base ritmika potente, beti prest nago bateriakin topa egiteko. Simple, baina indarrakin. Bai, hau da nire papera eta asko gustatzen zait egitea. Asulari nahi horregatik. Zuzeneko emanaldietan Mariano aritzen da Drake ordezkatuz. Hala ere, Drake taldeko kide izaten jarraitzen du, sorkuntza lanean murgilduta. Ezintzune aurre egin zuzenekoetako proposamenei eta Marianok esan zigun, berak esan zigun. Behar badezue... Gu ezer esan aurretik, bera, zeo zerbazekin, ezautze geha, laguna geha, lagun mina geha. Eta orduan berak ere nahi zuenian, eta iritsi zen momentu bat, ezinbestekoa bilakatu zaigula gure Mariano, bai. Hombre, Mariano ez bakarrik gailukin. Mariano izan da gure salbatzailea. Ez? Osea, aurreko taldetan ere gauza bera gertatu zen, ez? Talde utzi eta gauza bera, ez? Marianokin, inorenekin gertatu zen, eta gero gailukin gauza bera. Eta nire ikusten dudan, primeran. Pues orain dela 3 urte gutxi gora bera, begiak egia baute disko aurkezpetzeko. Lehenengo idea izan zen aurkezpena egitea eta gero igual zer gertatzeko da eta hemen dago, jotzen zuzenean. 2023 urtean ikusten du argia taldearen disko berriak. Aurreko lanaren segide izan daiteke, baino badira territorio berriak ere. Bai, jarraipen pixka bat emateko proiektuari, sortu genitun beste 6 kantu eta esan genuen benga guazen beste bat egitera eta jarraipen bat ematera proiektuari. Bai, nik uste, baina hildu beretsuetik inda, ez dela erresa, porque hildok eta komentatu ditugunak, ez nahaztu jarraitzen deuna nahazten hildoiek, baina nik uste badagoela bestetik gauza berriak ditu dela. Markatu deun hildo horretan, baina berritzen berean ere pixka bat, soinuak eta jarrera kontuk. Beti denik saiatu geha errestasunetan ez geratzen. Aspaldiko taldetan beti saiatu izan geha gu behintzat, ez dakit originaltasuna, baina gutxienez arrunta ez den zerbait bilatzen.
batzutan lortzen da eta beste batzutan ez, eta horregatik askotan, erreferente gisa eduki ditugu hainbat talde, rocka edo rock and roll tipikotik at gelditzen dianak, ez? Hardcorean ere, hor baziren talde batzuk bereziki, eragin izugarria izan zutenak guregan, ez? Eta nik uste gailure gauza bera dela, ez? Saiatu beti, gure barrutik ateratzen den zerbait hori, baina ahalik eta modu pertsonalean edo egitea. Egin zaitez ertzaina dio, autobus geltokiko iragarkiak, irudian bikote lidain osasuntxua, ageri da zerbait eskutatu baino, ez dezaken irrifarroka aztagarria luzatuz, iragarkia parekidea euskaraz, ikurrina eta guzti, politiko gizuzenaren adibide garbia. Hau nazka, diot, hau nazka, diot ozen, eta barrutik. Taldearen musika unibertsoa berezia da, eta kantuen hitzetan nabaritzen da hori ere. Okene arduratzen da langintza horretaz, eta bidean erreferentzia eta lankidetza ugari izaten ditu. Idazle asko, ni gutxik sinatzen ditut. Hor daukagu Xabier Montoya, Roberto Bolaño, Alejandra Pizarnik, Bigara bikotea, Jim Jarmusen pelikula, hainbat eta hainbat egileen referentzia lapurtzen ditut aspalditik, eta doinu eta bestitan bihurtu. Eta hontan niretzako berezik eta uste denontzat ere saiatzen hau musikak duen bezala, bere indarra, hitzak ere izatea. Eta hontan ere, aurrekoan ere bat zeuden, baina hontan ere abesti bakoitzean badago nun kokatu daraman makina eta hortxea hor jun behar dula. Baina jolasten asko eta aukera asko ematen du. Nik maite dudan hori egiteko, hautsen registro ezberdinak eta horako efektuk eta hasi ez deta aipatu, katxipiak, elkar lankidetzain dugu hainbat letretan, eta bera nire ideia jarri ditu euskeraz fin idatziak, eta gero beste baten ere bere hitzak dira. Gero beste batzuk badaude, Utsabiziz, Eusko Polizia, eta hori da kolaboratzaile oso gertukoa. Eta ez dut nahi lanik egin abestian, hortxe ere baditugu anari egindako itzulpena Edith Piafen Je ne peux pas travailler abestiarena. Gero hori Utsabiziz kantuan etorri zian abestera Amets Etxeberria eta Aritz Apalatxe taldekoa, eta gero izan behar da ere Asi Bukoski intzula ere koroak Eusko Polizia. Hortan ere hitzak aparte de koro batzuk. Izan ere, disko berrian ugariak dira bizi garen gizartarekiko kritika eta ipuak. Izenburuak zuzenki egiten dio referentzia, eta beste hainbat kantuetan ere islatzen da. Komentatzen una arira ere, justo letra hau bere ideia da, Asin ideia. Eta, hartu deu leloa, porque abestia berez izenburua du Mongoloid. Baina, leloako iruditu zaigu oso ondo daula Mongoloid ez ordea jartzeko, askoz ere nabarmen eta
oso garbi esaten duna, berak nahi duen mezu bota hori, autosuntzipena hasia dela, gure baitan dago makina gailua, gainezka gure bizitzan, eta iritsi dela momentu bat, eta ez nort onomatopeia bada, hau bukatzen dela, baina bukatzea hortan gabilela. Hainbat abesti daude, gehien bat hori aldarrikatzen dituztela. Bizigean garaia eta nun gauden eta nola. Ilun, baina era berean ere, garai ilunenetan ateatzen dira gauza eharrak. Okene bera arduratu da diskoaren artelanaz. Aro berriko lehen diskoan zuria zen nagusi. Bigarren lanean berriz, kolaxak eta kolore lerketek dute protagonismoa. Beti bakizu, aldrebez. Lehenengoa dena txuria, gero eta gehiago maite dudalako ere, gauza base txuri batekin eta zer gutxikin, berez azalan gauza objektu bakar bat agertzea, eta content, eta gero bestian, bigarrena izanik pixkat autua izan zen hola gaina, guatzen beste muturrera. Hoi da dena kargatua, dena hitzak josiaz, kollaxon moduko, eta content ere, holako gauzekin oso ondo pasatzen ditut ere ordu. Erresa dirudana, baina erresa da, baina orduak pasatzen ditut hortan, ez da hor eskaneatu eta gero benetan ibili ikusten, mantxo, eta horren emaitza dira. Bi diskoak Garate estudiotan grabatu ditu taldeak, eta bietan Martxel Arkarazo soinu teknikaria izan dute lagun. Teknikariaren paperak garrantzitsu izan da kantuen azken produkzioan. Super importante, Ze esaten dizudan guk eramaten dugu tipo bozeto bat, estudiora. Eta bukatzen dira estudioan, gehien bat produkzio aldetik, eta soinu aldetik. Eta hor berak ematen dio bere tokea, bere toke rokulero. Baina hola planteatu dialako, da nun bukatzen dira bestiak. Oraindik normalean ematen duzu estudiora bestiak eginda. Gure kasun bi diskatan erdi bukatuak, oso strukturak eta indak, baina azkenengo oso ondo erabaki gabe. Eta azkenen Martxelen laguntza eta nabaitzen da ere, produktoreak ere izan dula parte sonatzen duen abestitan eta sortze prozesu horretan. Noski, gero gaina Mikel da Marcel oso ondo ulertzen dira. Orduan hor beraien arteko sekulako lana egon zen estudioan. Mikelek nahi zuena nola batek edo Marcelek diskoan sartu behar zuen, eta aldi berean Marcelek bere ekarpenak egiten zituen, eta zarata horren nola baiteko irtenbidea bilatzeko eta gauza bakoitza bere tokian jartzeko, ezinbesteko izan zen, bien arteko elkarlana. Lokalean da jolas bat eta gero hori dena bihurtu behar da beste formato batea zuzeneko eta eramateko, ez? Anakronismo analogikoa, digitalizazioaren garaiotan, enegarren katebegia alienazioaren hurbilean, irauteko sortua soberakin izan, mongoloi nauzu humanoidea. Taldekideek urteak daramatzaten musika estenan, eta oraindik ere ausart eta gogotsu dira abentura berrietan murgiltzeko. Hala espero. Hala espero jarraitzea, badia urte asko. Draketani 40 betetzen ditugu,
ez dena lokalian, eta hoxe, bidea oso luzea da, gauza asko egin ditugu, eta baino nunbait ez gara nekatzen, ari oaingoz. Igual gertu gaudela, baino, bueno, oraindik gertu hoi, maite izan dugu hasieratik jarraitu gauzak iten, eta hoxe, komentatzen duna, espero, aurrea desente gehiago ingo deula oain dio. Eta berak esan duena, ez da magia bakarrik da, urteak dala mazagu elkarrekin, familia bat gea. Eta horrek elkartze gatula, izaki badala elkarrekin egoteko, elkarrekin momentu bikainak pasatzeko, eta azkena aitzaki badala elkarrekin egoteko. Estela apaga y vámonos, esaten dan bestela gazteleraz, ez? Hortxaigeak lehen egunean zenbatu ateazian 36, 37 inguru hortan dara mazkigula eta oso kontent. Ideiak badazkagu jarraitzeko eta Bai, abesti batzuk egindak. kalendario bat, baina bai, jarraituko dugu eta etorriko dira beste berriak. Hirugarren bat, bai, Bai, fijo, bai. batzuk indak daude.